Egunon, Barakaldoko biztanle guztiok. Gaur, hemen gaituzue, Barakaldoko herriko plazaan, gu eta gure diskofestak zuentzako danok dantzan egin ahal izateko. Zergaitik, oso rosa, gaur Euskara piztuz ospatzen dugu, eta badakizue bederatzi herritan puntu-puntuan hasiko direla Euskara piztuz eguna ospatzen nortzuk. Berton, Barakaldon ikastolak eta eskola publikoak direnak hemen nahaztuko dira, denak etorriko dira, eta gurekin dantzan egin ahal izango dute diskofesta honetan. Badakizue Saibor diskofesta Euskal Herri guztitzik mugitzen dela, Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Errioxatik baita ere, eta bertatik ibiltzen garela alaitzen jente eta ume guztiak. Hemen daukazue gainera, disko berria Saibor handia titulua duen disko hau, gure diskofesta guztietan banatzen dugu. Ume bakoitzari eta nagusi bakoitzari bat emanez diskofestan parte hartu nahal izanagaitik. Besterik gabe, hemen uzten zaituztet gaurko diskofestan, gaurko Euskara piztuz egunean, eta hemen ondo igarako duzuelakoan, zuekin musu handi bat Saiborren partez. Hemen sinadura. Agur!
진짜